sorginak, bai, sorginak bazirela, bino, claro, fediura bazuten ikusten zituztela. Gura amatxek eraten zuen, ura egun batin joan zela errotera. Ilundu zaiola, errotera joan ilundu. Eta etzakile sorgina zen, epelun barna joan zela bueltan, eta astun antzinin jarri zela gizasme baten forman bat. Eta astuk, ura ondora torzikin ezpentzun pausorik mate. Eta arret ezpentzun pausorik mate. Eta gero orduan erraten bentzen eta sorgina zaintzela, eta sorgina zela, eta amatxi asto gainin, eta erramentzion hori mundu untuko baldin bazara, mintzazike, espazara mundu untukua ondazike, erramentzio. Eta orduan ja, aiteren imentzun amatxik eta desaparezik mentzen, sorgina. Hori Donamarin zaten zen, mazbien sorginen hori errotzarren zaten zela sorgina, Donamari. Eta orduan erraten zuten, hori mengotxia, antxe bat ederra, ez zutela urik, erraten zuen. Ez zutela urik, eta neska bat angotxeka labari errantzotela neska joan markun ferrat hori ez dut ureske. Ferrata zaten zen zuruzko zer bat, ureske. Joan mentzen, eta mentzen, bino sorginek argero ateri dire, bino utziko jautetzen lakaskin. Joan mentzen, eta sorginek hartu mentzuten, kendu mentzoten ferrata, eta erramentzoten joan zirela mengotxera, eta errain zutela gabazkunduko, egun eskunduko, eta zuen Maria ez da gehiago mengotxerako, eta eta zutela ferrata, sorginak.